Bueno, redakzion sartu nitzen 76ko uztailen, hau da karrera bukatu, kazetaritza eta berehala. Dana dela, ordurako eta hain zuzen ere kazetaritzako ikasketetako praktika modura, ba, pare bat lan argitaratuk nituen ja aurreko urten Zeruko Argian, eta gainera kurso hori osoa, 75-76 kurso hori, pasan duen, Zeruko Argia Iruñan imprimitzen zan, eta orduan, hango imprentara juten ditzen astero, Zeruko Argiaren imprentako probak zuzentzara. Neri gustatu anaitasuna gustatzen zitzetan. Anaitasuna zen batetik, ja euskera batuan era bat sartuta zeon, Zeruko Argia oraindik ez, ba, Zeruko Argiak kolaboratzaileen eskustentzun euskera batua edo ez batua erabiltzea, eta hori naiz eta ja 76en bertakoek, redakziokoek hori euskera batua erabiltzen zuten, ezta? Eta anaitasuna hori batetik euskara batuagatik, eta gero zera guazan baita ere, nola esan, homogeneagoa, ezkerrekoa nabarmenago, eta niri irakurtzeko anaitasuna gustatzen zitzaidan, baina paren hori Zeruko Argia suertatu zitzatan, eta jazta horrean. Kolaboratzaile pila bat zeuzken Zeruko Argiak. Batzuk finkok eta beste batzuk berriz oso noiz behinkakok, baina Zeruko Argia zen benetan danan etxea. Batetik, ja lehendik zekarren, 73tik, ja bat zekarren alako tradizio bat, euskal munduko jendea, intelektualak, gazteak, eta bar, hori inguratu ziren Zeruko Argiara, plataforma hortara inguratu ziren, hori dena bat zekarren, eta hori gainera, hori urtek pasala, gehitu eta beraztu egiten zan. Toki iriki bat zalako. Egin eta deia sortutakon, edo ordena honetan deia lehendabizi eta gero egin, Zeruko Argia ustu egin zan. Deiara juntzien Mikel Atxaga eta Matiño, eginera juntzien Donato Unano, ordu arte Zeruko Argiako kudeatzailea izan dakoa, eta Salvador Garmendia zuzentzailea, eta kolaboratzaileek ere baten eta besten banatu ziren asko, asko. Batetik, gu gelditu ginen hori euskara hutsezko edabide modura. Eta hor gelditu ginen noz aparte, bat zion kanpon ere jende bat hortan sinisten zuena. Hau da, egunkari eta aldizkari elebidunek etzutela betetzen euskarazko edabide baten toki. Eta horri eutsi behar zitzaiola, ezta? Eta hor duen, hortik urbildu zitzaigun jendea, edo lehendik zeudena, baina horri hortan sinisten zutenak eta hori. Eta hori zaz gain, hori ahotsi gabeko hortan, geroz da gehiago junginen, nola esan, ezkerreko emana jasoz baita ere, eta talde ez antolatutan edo hori talderik etzeukan jendea. Hori anarkok diot, ez anarkista politiko, baina bai. Hori talde jakinik gabeko jendea, baina alako joera, hori esan dena ezkerrekoa eta aurrerakoa zeuken jendea. Eta hor duen, poliki-poliki bai hori abotsa bihurtzen joan ginen. Pentsa, baina ez dut bereziki momentu hori nola esan
bai ez egon kortasun sensazio batekin, hori bai, eh? Baina galduta ere ez ginen sekularkitu. Hori bai, ez dakit, ze pixkat, gogon dena da esate baterako, bertako kolaboratzaile oso fin izan dako batek, batenan redakzionale zantzegoen, baina nola gilditu behar dezu, baina, nola gilditu behar dezu hemen, eta, bai, guk, uste hori euskera utzezko edabidei utzin behar zaiola, eta horrekatik geldituko geha hemen. Eta, bueno, zalantzaik ez, baina reafirmatu initzen, nire honi hori entzuteakon, baina, bueno, pixkat hori erreus horik ote ginen, olako sensazio batekin, ez da hor gelditzen ginenok, hori erreusek eta zeak ez dakit resistente zetatik, besteik gabe, olako sensazio batekin bai gelditu ginela. Hor gero, hori suertatu ginen, hiru emakumezko, sarrien handia gero, hiru emakume argiak, deitu gintunak hor akordatzen liburun. Pilar Iparragirre, Lourdes Auzmendi, eta hirurok, ezta. Eta hor don, horrek bai berba momentu baten, hemen bertan, zaketxetan hostin eta bueno, ba, zeruko argiaren martxa zeitzen zutenan arten, bai mantzula alako, bueno, ba, ez dakitxara, jo, iru neska, horko etxeko Andre, esaten denik, eta bai, ze gauza bazan, hori, ordena jartzea, eta dano ginen anarko xamarrak eta bohemiok, baina, bueno, nik uste hortan emakumezkok danela pixkatzea esego ginela, kontsekuentekok eta hori, etxeko andrago ginela. Hor, betxu, Pilar Iparragirre izaten txan batez ere, bai, zenbait gai erabiltzen zituna, eta tarten, bueno, ba, emakumezkoi zegozkienak, eta feminismoan bidetik zetozenak. Hor, oso ze izan txan, share hit informea. Hori izan sesologa, bueno, zan eta da, dakela bizi da, sesologa Ipar-Amerikar bat, eta horrek egintzun emakumen sexualitateari buruzko txostena. El informe Sherhit. Ba hori, ba Pilarrek horri buruzko reportaje hori aurkeztuz eta egintzun, eta hori, eta bueno, ba hori izan zen. Orduan, pentsa, oza, emakumen sexualitateari buruzko txosten akademiko bat aurkezteagatik. Zenete, ez genuen pornografia egiten guk, ez? Pornografia gero, ba hori, horregatik protesta egiten zutenek egiten zuten. Azal bat egon zan, Andres Nagel, hori da pintore bat, baita ere, oso maila honekoa, Bixente Amestoin eta launezan, eta ez da, ba, Bixentek azal egiten zitun garai hartan egunen baten behak ezingo zan, eta honek, Andres Nagelek intzun, eta zan, zera bat, umeki bat, feto bat, artistikoa, zen eta zera artistikoa zan, oza, uste dut, figurea behak egindakoa edo, eta orduan, hori, ba horren marrazkie juntzan azalen. Egi da fuerte azala, Azal fuerte azala. Olako gauzak, gaztelaniazko eta frantzesezko medioi ametituko zitzaien, errezago ametituko zitzaien. Baina euskerazkok, euskerazko mundu izan behar zuen, garbie, hori dana, ez da. Erabaki non, nik zinola jarraitu soldatai gabe, zinon ez nun atxen gandik bizi nahi. Eta, aber, eta bukatu non oso agortuta, gogon deana da ze hori, sensazio hori, erabat agortuta, ia. Ez nekin ez zarre, zo, ez, bastak itxortxe indar guztik hortxe hon zitzaizkian.
jarri ba kaputxinoia mendi goraino zeren batetik normala, osea guk hartutako bidetik bidekin kaputxinok batez egitea, ba normal xamarra, baino gaina ikusten da kanpaina handia ontzala, bueno, gure kontra ontzan, baino kaputxinoi ere kontuk eskatzen zizkien zenbaitzuk, xe, esaten zien, bueno, baino abar. Zuen aldizkari ze zei ditzen, ez? Eta ja, alako baten, bueno, movimentu da baino gehiago intzituen nun bait, baino alako baten bai erabaki zuen, eta bueno, eta adostu gendun, ba hori, guk ja, kaputxinok aldizkari ustea, eta gure esku ustea, hori bai, mantxeta ez, zeruko argia mantxeta, beraiek hartzen zuten, eta guk hartu gendun argia mantxeta. Bai, tensioa gure artean, ba bai. Xe, gu izan ginen barkue zean urperatzen utzi gendunak. Gu beste batzuk utzi zioen, baina guregatik barkue urperatu. Bai, bai. Batzuk bazien aldizkarikin jarraitzen aldeko, bueno, eta indarra zeukenak hori eitzeko, eta horiek izan zen, ba, Jose Mari Ostolaza, Jose Mi Zumalabe, eta gero atzetik zetozen, zeruko argian kolaboratzen hasita zeren gaztego batzuk, bari, ba, Pello Zubiria, eta hemen argazkin ikusi ditugu, nahi Josu Landa, eta hori danak, ez da? Ez da bai da etzan dana dela, zeruko argiai, eutxi behar zaioala ez, esan ditet, guk ere, ikusten gendun, euskarazko edabide bakar horrei, gaine ja orduako, hiru urte pasak zien, ba hori deia eta egin sortu zienetik, eta ja ikusita zeon hori elebidun izate hori zertan gauzatzen zan, alegie euskarazko kazetaritzai ba, sentitzen, baina itziola askoik aportatzen, daiz eta kazetari oso onak bazuden, baten eta besten, baina kazetaritza euskaraz etzan, zan beti zehatxo bat, ez da, ba, pitxi bat hor, ez da, egunkarin barron euskarazko ataltxoa, tal, hori izan, etzan bestetara iristen, ez hitzaion beste konsideratzeik ematen. Orduan, hori ez genuen zalantzan jartzen, alde ingendunak ere ez genuen zalantzan jartzen, euskara utzezko edabidei eutzi behar zitzaiola, baina alde ingenduna bai ez ginen gai. Ni oso argiako sentitzen naizela. Sentitzen naiz. Gainetik ezin gona uzeken du. Ez dakit, ba, parte sentitzen naiz, eta ez nago, haingo, oso baina esatu bateko ez nago kolaboratzaileen arten argian, ez da, egon izan naiz, argia utzita gero ere aldi batzutan, baina ez nago, baina, eske hori ustez ez naizela apartatu argiatik. Ordon zaila esatea zer emanda zer kendu hori, ze ez dut hartainoko distantzik sentitzen. Betxu zazu, hor daukeana da altarea, argian altarea dauketan.